Aupa, Aupa! Kaixo, Txoti! Arratsaldeon, bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Orida, Chuti, estoy intranquilo. Somos los hombres tranquilos, en sociedad. Ganamos, gozamos... Bueno, Raimundo Kanastero taldea lehenbezi esan beharra dago lagun talde bat gehala. Oida. Batez ere, eta, bueno, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta Lagun arteko, ez? oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez gero, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduondo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urteurrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urteurrenen. Ekainan egiten dela. Oida, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan eta saiatzen zenuten, bai, egia. Osea, hasieran bertsioak zian danak. Eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan dezakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen tienda kanpainaekin taula, nahiko, gitano, guapo. Eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston asteburua pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara. Taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixka sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginela... Gaztetxeko urteurrenean jo zen jo ginenak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, ez da estrella, indudablemente. Eta gero ja aurreago Julen, Arbizuk, zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan, hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Hauek hasi zian eta kriston aldaketa nabaritu genion. Orain daukan soinuak, Bai, dauka gorputza handia bat, eta hasi geha pixkat estilo diferentea jotzen, eta nabaritzen da aldaketa. Eta jende horrek dakarrena ere da, hori egin aldituzula gauza pila. Kalitatea. Hori da, azkenean gu kalekoak gara, baina ez dugu musika ikasi. Baina esentzia, Esentzia bai, hori hemen daukagu beti. Bai, baina hori, Julenek esaten die, hau, pin, eta... Mozart bezala, hori da. Eta listo. Hori da. Gure musika estiloa, hasieran hasi ginen rumbakin gehien bat, rumba jotzen, baina hain jotze dugu denetari. Pixkat rock and rolla, pixkat kumbia, jode gure, kumbia, azkeneko abestia hori menudo kolokon ere, da salsera pixkat kumbia bat, bai, hori da, bai. Eta pixkat estilo guztiak, baina gure estiloa, gure estiloa zera garrapatero, ez da egit, dana, atzatzen dana, ez? Hori da. Hace un frío del copón, chaquetica y pantalón para abrigar
pena, no sirvió de nada. Diskari buruzko gai hontan, gauza da betiko moduen dirua. Nire intentzioa aurretik zen, nik esan nien, nahiago dut ekipa eta hori gutxi izan eta gutxi erosi, eta diska fisiko bat ateratzen, nahi egiten zian ilusio pila, hori diska bat izatea eta nire diska, sabes? Baina bai pentsatu enun, gaur egungo internet eta mundu elektroniko hontan oso erraxa zala jendea iristeko, grabatu, ustea dirua nahiko ongi grabatzen, eta gero, atera hori egin duen moduan, YouTubera batzuk bideoklipakin, eta beste batzuk, bakarra ez, Benjamin ez, Kamineros, eta Spotifyen eta hori, eta nahiko merke edo ekonomikoa den modu bat aurkitu dugu, eta orduan, hemendik aurrean nire asmoa egia esan, eta nahiko buru gogorra naiz egia esan. Eta nire asmoa da egunen baten ateatzea diska fisiko bat. Buscando el aire, fuera la pecera, pitando camino a mi manera. Orain udaz disfrutatu, baina tope, nik esango nuke. Zuzeneko az disfrutatu da gure intentzia gaur egun, abestiak kantak sortzen segitu, a tope, hortako beti da garaia eta betia berandu, esaten den modun, pixkat. Hortaz disfrutatzea egunerokoaz, etorriko dien kontzertuaz, hasi berga Kriston gogaitut lehenengo kontzertua emateko bandakin, Berriozarren, Akeinak emezortzi, publi. Eta hori, disfrutatzea eta aurrera jutea. Uda politan ikuste izanen dela. Dauden kontzertu begira gero... Zurekin beti apolita. Aterako dian kontzertuak joango gara esaten ta, baina... Uda polita izanen da, baiet. Bai, itxo! Eskerrik asko, Txuti. Zuri, haupai, Txuti. Zorionak, egun saio! Uopa, haupa zuek! Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode, zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak, lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen.
Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zer edo txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez-kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez-kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizo behar bada Portaventuran ospatzeren etzan, plantxarra, Ixo, joder! Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko ote duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez-kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen da. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu. Espiritu, ez zaidazu. Kolpez-kolpe saioak beste 100 edizio beteko ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez-kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez-kolpe 100. saioa. Epaiketaren bezperan, Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan duten. Hala ere, Alkontza lantegiko grebalariek salatu dutenez, Elizarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez bitartekaria den norgestion izan da. Horrez gain, labeko kideek azaldu dutenez, Alkontzako zuzendaritzaren hitzetan lan erregulazioa, hau da, 25 kaleatuen erabakia irmoa da. Horregatik, akordiorik ez denez egon, epaitekien soluzioren zain daude. Greba mugagabean jarraitzen dute Alkontzako langileek eta ostiralean ezaterako manifestazio jendetzua egin zuten Berangon enpleguaren defentsan eta Alkontzako etorkizunaren alde. Bertan, besteak beste, Alkontzako lan gatazkan implikazioa eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari. Irizarrek Alkontzako langilerekiko erakusten ari den mespretxua eta erakundetatik daukagun isiltasuna salatzera. Onartezina da Alkontzan bizitzen ari den garena. Onartezina da herri honetako langileak jasotzen dugun eraso etengabeak. Irizarri gainera industria plana exigitu zioten. Seguimos sin tener noticias de Irizar. Exigimos a Irizar que se siente con nosotros para buscar una solución que no puede pasar por la destrucción de empleo y que entregue un plan industrial que garantice el futuro de Alkontza. Herritarren babesa eskertu zuten Alkontzako langileek, baita bidelagun izan zituzten langileak, Tubacex, Novaltia, Zuloaga eta PCBkoak tarteko. Ezinbestekoa da egunero jendeak erakusten digun hurbiltasuna eta eman direzugun laguntza. Irizar Mobilitiko langileen langatazka konponduta euren erresistentziak utza eman zieten Alkontzakoei. Espero deu, gure borroka bezala, beraienak ebai, helburue lortzea.
datorren ekainaren 5ean Gasteizen emakumearen lasterketa ospatuko da. 3.000 partaide inguru bilduko dituen 5.600 metroko ibilaldi berritua izango du hirigunetik. Hain zuzen ere, Mendizabalako aparkalekua izango ditu irteera eta helmuga. Esta edición vuelve a ser muy especial porque volvemos a nuestros orígenes, con un mejor recorrido, con mayor participación, que se ha vuelto a incrementar la participación de la mujer en este tipo de eventos, y una carrera que vuelve a ser totalmente solidaria, en un circuito de 8 carreras por 8 ciudades, y Vitoria, junto a Madrid, una de las pioneras de ella. Elkartasunari eutsiko dio aurtengo edizioak eta zirkuitoaren amaieran minbiziaren aurkako Espainiako elkarteari 75.000 euroko dohaintza egingo dio. Horrez gain, esparru ugaritan emakumeak babesteaz arduratzen diren 3 fundaziori laguntza ekonomikoa ematen jarraituko dute. Gainera, lasterketa hasi baino lehen Berta Arbaizar eta Nieves Zarza atletek omenaldia jasoko dute. Bueno, pues es un día muy importante, primero porque se promociona el deporte, se visibiliza un poco también la figura de la mujer, y porque es un día especial para todos, ¿no? En general. Bueno, que lo pasemos muy bien, que lo disfrutemos mucho, que el día sea bueno para que se pueda disfrutar, y bueno, que haya muchísima participación y que la gente pues se conciencie un poco también. Lasterketa ondoren ekainaren 5ean ordubete baino gehiagoko iraupena duen fitnesseko eta aerobikeko jaialdia egingo da. Ekainaren 4ean Iradier Arenan parte hartzaileek hitzordua hartzeko aukera izango dute, goizeko 10:00 gaueko 8:00 arte. Eta gaurkoan ere beste bi artista gonbidatu dauzkagu, Jone Amezaga del Frago eta Koldo Soret Berregi. Aurrentzako sortu genuen emanaldi bat, pandemia 2019an estrenatu zen, oso aurtzikentzako, 0-3 urte bitarteko aurrentzako. Eta nire zidan beste mundu bat, oso esperientzia polita iritu zitzaidan. Eta publiko super berri bat iritu zait. Gehien gustatzen zaitena da kodigorik ez daukan, ez dakite ikusle diala. Ez dakite hor gertatuko denak hasiera badaukala, amaiera badaukala, harreman bat existitzen dela artista ikus, ez dakit beste, eta oso polita da. Eta brometan hasi zan, 2016ko hortan, egin genuen bira batean, esan, noiz baita inbar dugu kupia talde bat. Gauza izan zan eri, Guadalajaran, kontzertu batean geundela, tipo batek galdetu zidan eri, eta ¿usted cómo se llama? Eta ni Koldo, Kondor! Esan zidan zituak, que txingon, eta tal, eta lagun honek esan zuen, talde egiten bat zute, izan martzate Don Kondor, eta zu ñora, alakran, ñora esaten diote señorari, ez? Eta ez genuen pentsatzen kupia talderik egitea ez, baina, urtean eman digu hortik, eta esan genuen probatuko dugu, eta seginen kantuak egiten, eta, hortxe dago. Ibilaldiari buruzko xehetasun guztiak emango dizkigu Saloa Aldatzek, Abusu ikastolako zuzendariak, pantailaren beste aldean dugulako. Eguerdion, Saloa? Kaixo, eguerdion. Egun gutxi falta da ibilaldirako, gogotsu egongo zaret, ez dakit dena prest duzuen dagoeneko, ala azken txanpan sartu zareten lanean. Bai, honezkeria badeko ze txanda guztiak lotute, ja infrastruktura guztiak ja dagoagu prest. Orain azkenengo txampan, la pabera tokatzen dugu, eta aurrera. Bakarrik geratzen zaigu eguraldi ona, ez? Ja hori ere enkargatuta dugu, listo, eguna iristeko zai. Bai, badirudi eguraldiak ere lagunduko duela gainera. Zer suposatzen du Abusu ikastolarentzat berriro ere ibilaldia antolatzeak? Bai, 3. antolatzen dugu, eta ia esan oso erronka handia izan da. Azkenan ezin dugu ahaztu 2 urtez egon garela pandemian, orduan berriro berreskuratzea, azkenean kriston elkarlana egin izan dugu guraso, ikasle, irakasle guztien artean,
Eta egia esan oso pozik gaude, eta ez dugu oraindik ospatu, igandeko jaia, baina urte osoan zehar egindako lanari esker, bai lortu dugu berriro, nolabait poesioa lantzea ikastola mailan eta zentzu horretan oso pozik gaude. Azkenean ikastola txikia gara, 500 familia inguru gaude, orduan erronka handia da guretzako, eta bai aipatu behar dut, Bizkaia osoko ikastoletatik etorriko direla igandean ona lanera, orduan Bizkaia mailako auzolana antolatu dugu iganderako. Euskaltzale guztiek parte har dezaten gure jai honetan. Aurreikuspen onak beraz iganderako, programa zabala prestatu duzue gainera, ez? Bai, hori da, azkenean aipatu duzuen bezala, 4 kilometro inguru izango ditu ibilbideak, 4 gune ezberdinekin, lehenengoa ikastola, bigarrena hemen Ibaieder parkea, Erro guna da, 3. Oiargan eta azkenengoa Montefuerte. Eta, azkenean bai asmatu dugu, bai pentsatu dugu publiko guztiarentzako eskaintza prestatzea, bai ikasleentzako, bai umeentzako, heldu, familia, nagusientzako, azkenean aurre ikusten dugu, jendetza etorriko dela, ez bakarrik programagatik, baizik eta jendeak badaukalako gogoa, ondo pasatzeko eta Euskal Herrikoan ere ondo pasatzeko, garrekin egoteko. Noski baiet, hori bada baita ibialdiaren helburu azken finean, ez? Aurtengoan gainera gogoan ekarriko dugu, zein den hautatu duzuen lelo hori, Erro Arriar, zer islatu nahi izan duzue horrekin? Bai, ez dakit ezagutzen zuen aula, baina guz ikastola badago hemen Ibaitzabalen egalean, errotasar batean kokatuta dago, orduan nahi izan dugu horrekin jokatu, ez? Errotik eta errotatik dator, azkenean hemen abusu ez da bereziki euskalduna den auzo bat, Bilbo mailan, orduan egunero ari gara, gure lehendakariak esan dagoen moduan, irina, errotan irina egiten, euskera zabaltzeko, gero harria bezain gogor jardungo garelako bai euskararen defentsan, eta azkenean gure oinarria den euskara horretan, bultzatzen, edaten, eta gero harrera ikastola izan nahi dugulako, ikusten dugulako ze problematika dagoen bai auzoan, bai hirian, orduan, horri eutzi nahi diogulako, eta hemen jende guztia ongitorria da, horregatik. Mezu horri lotuta eta metafora horrekin ez, gonbidapena igandean ospatuko den ibilaldira joateko, eta azkenik zein izango litzateke abusu ikastolaren behar izan hori ez, zertara bideratuko da ibilalditik lortutako dirua? Bai, 2013an berriztatu genuen, egin genuen erekin berria hemen atzatzeko, eta horrek ekonomikoki ez du egotera eraman gaitu, baina aldi berean sendo, eta horrek ekidin, batez ere igandean lortuko ditugun baliabideak izango dira, proiektu metodologikoaren mesedetan gure infrastruktura, gure azpiegitura, gure arkitektura jartzeko, ez? Azkenean gure ekonomiak igual ez digu uzten behar bezalako aldaketak egiten, eta bai ikusi dugu proiektu metodologikoa eraldaketa osoan dagoela, eta azkenean ikastolaren eraikinak egon behar horren mesedetan, eta zentzu horretan bai dugu baina egiten. Saloa aldatz, oso ondo joan dadila igandekoa, animo asko, eta egingo dugu jarraipena hemendik ere, eskerrik asko. Bai, ni esker zuei, venga, ongi etorri igandean, bale? Horixe. Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Ibilaldiak zarritu erro gara, min gainetan daukagu guk geroa. Erro Arriar. Erro gu arrizu, erro arriar. Erro zu arribu hartu eta eman. Zatoz gurera, Ibaizabaletzera, urrezko itxarrotu zindartu izuzkera. Azipikatik handira rotan bueltan bera, bazterretik erdira tira guretuz geurea. Erro Arriar, erro gu arrizu, erro arriar. Erro Arriar, erro zu arribu hartu eta eman. Erro Arriar. Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara.
txikera